Erresuma Batuak 2009tik aurrera jaiotako tabakoa saltzea debekatuko duen lege proiektua onartu du. Nola ikusten dute gure galdakostarrek kerik gabeko belaunaldia? Galdetu dezagun. Bai, ondo ikusten dut. Azkenean bai, dauz herri asko hemendik Euskaditik gazteri asko erosten dira tabakoa eta dana. Neurriaren alde nago, azkenean tabakoa ez delako osasuntsua. Nirekin lege hori gehiegizkoa izango da. Erretzen dutenek bere askatasuna eduki behar dute. Ni erretsaila izan naiz, urte askotan, orain dela aspaldi utzi nuen erretxari, eta uste dut gorputzantzako kalte handiak egiten duela tabakoa erretxea. Tabakoa edo zein gauza. Zugazten zara zikarro bat egaz, eta gero urrengo egunean 2, gero 3, eta gero pakete bat astean urteetan eta azkenean bakarrik duzuna da dirua eta gastatu pilo bat, 1000 eta 1000 euro, eta gero azkenean ez dut egiten ondo. Bakarrik egiten dutxuna da adikzioa bat emon, eta da nerik txarra emoten dutxu. Aitu ni erretzaile izinaz. Doin 5 urte itxidote erretzeari. Ni pentsetan dutena da, erreza da, ez saldu, eta jazta.